Abenduaren lehen hau nazioarteko ihesaren eguna da. Mundua dardarka jarri zuen birus honen inguruko hainbat ekimen informatibo egiten ari dira Baionako ospitaleak antolatuta. Egungo egoera zertan den ere aztertuko dugu adituekin. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan aipaturiko gaiaz gain Urruñara etorriko gara atzo bertan, hemen iragan baitzen Loraldi Berri disko eta liburu azoka. Ongi etorri iparraldearen orenera. Izipe Ibazki irratiak plazaratu duenez, Uztaritzeko San Frantses Xabier Kolegio Katolikoko irakasle bat epaitua izango da abenduaren 9 Baionan, bere 4 lankideen kontrako sexu erasoak eta datuak baimenik gabe erabiltzea egotzita. Sexu erasoak egozteaz gain esan bezala 4 lankide horien datu batzuk baimenik gabe erabiltzea ere leporatu diote. Hain zuzen, lankideen disko gogorretatik argazkiak hartu eta programa batekin irudietan agertutakoak biluztu dituzke. Gizon honen abokatuak dioenez akusatuak aitortu du ez zela egokia. Hezkuntza Nazionalak 54 urteko irakasle hau behin-behinekoan bere kargutik baztertu du. Laugarren urtez Loraldi Berri Urruñako disko eta liburu azokaren edizio berri bat ospatu dute igande honetan. Euskarazko sorkuntzei tokia eskaini nahi dien hitzorduak euskara eta euskal kultura sustatzea du xede. Gure idazleak eta argitaletxeak dira ingurukoak gehienak. Eta euskaraz ematen dituzten bere eraien artikuluak eta guk hemen bizitzen dugu euskaraz. Hori da guretzat importantena. Gero izaten alda ere frantsesez idatzietako liburu batzuk, baina oso gutxi dira eta idekia die, aieri ere bai. Baina gure espiritua da euskaraz bizitzea egun hau berentzat. Antolatzaileen arabera ezinbestekoa da horrelako ekitaldiak proposatzea. Nere ustez beharrezkoak dira. Zenta euskal kultura pixka bat galtzen ez bada ere, bederen idatziak eta gutxi dira. Eta idazleak ere bai. Eta orduan hor pixka bat laguntza ekartzen diegu, bide hortatik. Zenta nere ustez beharrezkoa da euskaraz idaztea, kantatzea eta bizitzea noski. Parte hartzaileen artean, idazle eta artistak eta egunerokoan horien bidelagunak ere presente egon dira. Elkartea Urruñakoa baita kultura, eta bertan etxean egotea olako azoka batean ezinbestekoa da guretzat. Beti ez, ari gara ez, iparralde, hegoalde, berdin dio ez, Euskal Herrian gaude eta hori da nik aldarrikatu nahi dudana. Txontxongilo antzeslana eta antzerkiek ere aurtengo programa osatu dute, beti ere euskararen alde. Abenduaren lehena, nazioarteko ihesaren eguna, duela hamarkada gutxi mundua dardarka jarri zuen sexu transmisio bidezko birusa, baina zertan da egun egoera. Ikusi ditugu gauz pixkat desberdinak errango nuke. Gerozta gehiago emazteak eta gero gazteari buruz ikusten ditugu adibidez 18-21 urte arte. Ez dute hartzen babesteko tresnak errango nuke eta adibidez prepa oso gutxi erabiltzen dute. Eta arriskuak hartzen dute, maina oso gutxi erabiltzen dute prepa. Prepa da tratamendu bat preventiboa hartzen ahalduzuna arriskua hartu baino lehen. Badakizu arrisku sexual bat hartuko duzula. Zure arriskua gutxitzeko UVIH-ren kontra hartzen ahalduzu pastia bat, bi hartu behar dituzu leheno, eta gero bat biharamunean eta beste bat beste egunean. Faktore asko egon daitezke joera horren atzean, baina hilkortasun tasa apaldu izan daiteke horietako bat. Batzutan nik entzuten ditut konsulta batean, maina ez da grabe, badira tratamenduak. Beraz, haiekin pixkat hitz egiten dut zer da tratamendua eta nola hartu behar dugun, eta zer da bizi bat tratamendu batekin bizi osorako. Eta ikusten ditut paziente batzuk, haiek bizitzen dutenak UVIH-rekin eta hori jaten dute, ez dela egesa egunero haientzat. Abenduaren lehenarekin bat eginez, Baionako ospitalean informazio puntuak jarri dituzte, hainbat zine emanaldi ere egiten ari dira, gaiari buruz informatu eta hitz egiteko, azaroaren 27an Donapaleun, gaur arratsaldean Biarritzen, Royal Zineman, asteazkenean Txalapartan, Lebaskosen egoitzan Baionan eta ostegunean Getarian. Ihesaren aurrean dugun tresnarik garrantzitsuena
Niretzat da komunikazioa, hitz egin behar dugu hori buruz, bai beti hor da eta bai beti hor izanen da, zenta bai jendeak badutenak UVIH gaur egun biziko dute bizi oso bat, beraz hor izango dira gure gizartean, beraz onartu behar dugu hor dela eta hitz egin behar dugu hori buruz eta kendu behar dugu tabu hori. Sokorri Katolikoak pobreziari buruzko urteko txostena aurkeztu du. Txostenak 30 urte bete ditu aurten eta urte luze hauetan pobrezia areagotu baizik ez da egin Ipar Euskal Herrian. 2024 urtean 8.200 pertsonei harrera egin die Pirinio Atlantikoetako departamenduan. Nabarmen igo den kopuru bat da, duela 5 urte 6.000 pertsona lagundu baitzituen. Aurten azpimarratzekoa da lagundutako pertsonen kopurua emendatu dela ere, uda baino lehen eguneko harrera zentroak bere ateak etxi baititu. Diaz baino jende gehiago da, zeren eta dakizuen bezala beste egitura batek bere ateak hautsi baititu, hetsi baititu, barkatu, eta orduan handik etortzen zaizkigun jende gehiago. Orduan, joan den urtean, egun oroz, larrogei jende desbeitzen genituen goiz guziez, eta orai, ehun eta hogei. Orduan, erran nahi baitu, goizeko gosariak, 700 dira astean emaiten dituguna, erran nahi baitu hilabetean 2.000 baino gehiago, kasik 3.000 gosari partekatzen ditugu, eta orduan urtearen bukaeran, urte osoan, 30.000 gosari emaiten ditugula goiz guziez. Jean-Marie Buten egiturako arduradunak azaldu dunez gehienez gizon bakartiak dira. Lagunduak izan diren pertsonen 28% lanean dauden gizonak dira. Horrek erakusten du lan bat edukitzeak ere gaur egun ez dituela prekarietatetik urruntzen. Il y a 30 ans, le travail protégeait de la précarité. Aujourd'hui, c'est plus le cas. Lagundutako gizonen jatorriari dagokionez, Europarrak badira alde batetik, erdi bat, eta beste erdia Ipar Afrikanoak. Europarrak eman dezagun kasik denak, haurtzaro hautsia izan dutela, eta orduan bizitzaren hastapena gaizki pasatzen denean, gero gehienetan gaineratikoa ere gaizki pasatzen da. Beste erdia aldiz, Afrikanoak eman dezagun, Haiek nolazpait turismo soziala egiten dute. Pentsatzen baitute Europa hobea dela beren herria baino. Eta problema da haiekin bakarrik gizonak direla, gizon gazteak, emazterik ez da, Afrikatik etortzen dena. Eta orduan ez dira familian etortzen, lehengo emigrazionea bezala. Eta ez dakigu ea egidasmo zehatzik baduten gure gizartean integratzeko edo ez. Halaber, eskinitako laguntza gehiena elikadura eta garraio bideentzat izan da. Batez ere azken hau landa guneetan bizi direnen eskaerari erantzun duelako. Au déplacement, au transport, pour un tiers des aides qui ont été accordées en 2024, c'est des aides pour le transport. L'autre tiers, c'est de l'aide alimentaire. Baionako patxoki guneak bere ateak etxi ditu behinerako. Larunbat honetan azken gaualdia antolatu dute patxoki etxi eta proiektu berriaren obrak egin ahal izateko. Patxokia Baionako Patxa plazan instalatua zegoen duela 40 urte baino gehiago. Eta elkarte honek hatxa berri bat hartuko du metro gutxitara 2027 bitartean eraikia izango den patxoki berria. Larunbatean arratsaldetik kolektibo feministak poteoa antolatu eta kontzertuek gaualdia animatu dute. Ikusentzuleok patxokiko azken gaualdiko irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!